Inalambriko espada dugu, emazpea. Joan edartu txubiliok, eta baina txabi, hori bazpa hor faltan. Lo dejo que me empiece un traguito. Claro, caliente. Ah, me han listo, hostia, chaval. Listo, ez eskerrik asko, ez. Hau ja sartot, hau dizu sartuko da, hau. Vale. Hartu epini hau hemen. Dago epini hemen paparreinetak. Aurreku, ¿Cuánto? Bueno, hemen dauz. Alka, ya es, nada, ya nada. Ya es tarde. ¿Cuánto? Pero con la ballena. Sí, altura de audio. Listo. Bueno. Yepa. Vale. Txaina bola epini gozut. Bueno, arratsaldeon barrio da. Hemen arazo tekniko txiki batzuk eukitxo, baina bueno, ja hemendik aurrera ia dan ondo jute egon. Gaur hemen daukagu berbalagun Mikel Arriaga, ezta? Arratsaldeon bai, arratsaldeon. Mikel Arriaga iruta izena zeutzen danok. Eta bueno, oinoik ikustotenez lehengo markadora oinoik modifiketako dauke. Hori. Etxaitxoko esamikoak guen. Santi dala pentsatut. Santi pentsatut. Bueno, Mikel, negozu, komentau, honek pelotarizek ze tipoko di edo... Bueno, hau izango litzake gaurko Markineko eskoleki pintxo txune barisekutako egunetan, Estelarra. Eta azkenengo partidu izaten da normalin, Estelarra, eskapa azten di gaztetxu hauek, dero azkenin Estelarra jokatzen da, ezta? Da hemen normalin profesional mailan ibiltzeko edo debutaute dago esan pelotarizik izaten di. Hemen aurrin duko Baron, honek ja urtetxu bi edo Danian ibili da jokatzen. Pelotari injertzu ikesten da mejoretan doaina. Da beraz atzin da buena Danel be bai, oia 3 urte bai junda baintzete Dania. Da hau bai profesional mailan ja debuta inde. Da gero jungoa bakoitxan karakteristikak edo esaten ez da, baina Javier, hau gaztetxuena izango litzake, 21 urte guzela pentsetot. Hau nio debutitako da. Eta atzin Manzi ja bastante bagaje dauke profesional mailan be bai.
bai Daniako frontoien, bai gero hemen eramanen eta. Bai. Da bai, izalik hemen Markineko eskolan baintze, barizikutan gote zen partidutan azkenengo partidu jokatzen dizunak, nivela oskoko partidu izaten dizula. Profesional mailan da bizen pelotari asko pasetzen jamendik. Olaran Erik, Zabala, Ibar Luzea, Arbe, Salegi, ez da bera Salegi, bai. Lau pelotari segitxi. Eta gainera, hemen jokatzie pentsatenik mesede ditzotzila, da nahi egoteko enkantxaute, egoteko entxufaute eta egoteko aktibo. Ze 15 egunin ben partidua jokatzen mozu ez da bardien zai hau, edo hemen prakasurisekin argixaz, genti begire, faiete mozu tantu bestiantza dala, hor beste presiño bat egoten da, beste gogo bat egoten da. Bai, Mikel, oinoi guztot, tante hori egoela, entretenidu izenak aldatzea ez dugu. Ibai, zuzauz? Izenak aldatzeko da, Santi izenak aldatzeko da, Izenak. Txain segundu bat, Rato. Bueno, segi da egon. Bai, hemen hori, onda, tanta hori, onda arazo txiki bat, baina, bueno, listo da. Bai, ez da denago zarin, ez da, Aron behar dune, ja, profesional de Danian pare bat urte bidela esazu, ez da? Bai, pare bat urte, onda, arra da pelotari bat, miran jokuan, bazi edo importantina fiziku dela. Da, motil bat, daukela ingerra, ikustu zelako gorputzan zako hankak eta dugu izan eta. Bai, ostra, honixe emoten dago, horrego ez, hori tren inferior esan dana. Exactamente, da pelotari bat fizikamente dagoela super preparaute. Hartzote tipue pixkat, hanketan eta enbil, gotzon enbilen tipu hartzote, fuerti, kriston fuerti. Baina, oinik ezi dago asko bai rematetan. Eta orduan, kombinazio... Enbile beste joku eukitzi lortzen dago asko izango da. Enbile modoko joku lortzie... Zeuk eta beste hiru lau ez da. Ez da asko neskune. Gotzonei partidu azteko odola eta izerdizio bota bida. Gotzon oso profesionala zen. Bai. Oine beran zemi da, etorri da, unire betorri da jogatza. Bai? Bai, beran zemi da, lan entzio, tenbili izena. Zemat urte inguru dugu izare? Kadeti da, lan bezala. 14 urtea. Iseliga. Hau partidu pentsetu zala, jokin jokatzeko zala. Bai, jokin zan jokatzeko, baina lehen honaz behar zerbetan... Sorbaldatik edo zizkata fastegi zaute da gula zautzen, ez da? Bai, datorren azten dukela txapelketako partidu, da horrepe izatzela, fiziuk izatzela, hoba da, bela... Hobela eskantzetizen, erbizuk ikutu bihar izatzen, ez daiz, bai, zoze, kontu itxo zuez, entzunen egin etxo da, gero bakizu, hemen gauzak alrebez izate esan be bai, da, baina, falta indau. Beran parte zipini da bena zantik hau Javier bai zelike beran pixkat karakteristika antzerakuk, ezta? Aurren txakurre, rematadori, aukeri daukenin bibider pentzet ez da bena, ondo maneketen da bena kostaue gaina, honek goi urtetxu edok ez bakarrik. Da muti hau, hainbeste urtetan egon da Toledoko puntatik etorten, 15 egunetik behin Euskal Herrere partidu eta kanpenatu jokatza. Hone muti duk atizinu bat, da mejoretako dekesteko, hoize da biosune, Berak eta Aitxepe bai, Aitxepe posi goten da, Baina Toledoko puntatik 15 egunetik behin bakitzu zer dan? Oinamen bizi da, ikesten da, ez da? Oino bizi duk, zera. Baina familia horrek amengu duke. Aitxitxe edo amengu duke bai, ez da? Ba, aitxitxe da. Amama partidu ikusten nahi da, egoten nahi da, oina YouTube-etik. Bai, Javierren amama agur bero da, han. Barru lan, goxo-goxo. Ikusi oso modun, dauke maneketen da, hori kostako maneketen dau, ondo nemuki janek. Pizkaten gertxu falta jakoia, pizkat pelotari punte-puntera juteko, baina ondo nio goi urtetxugaz, pentsetote bide honin doila, ondo nio, ingerra toreko jako hartuko dau. Bai. Errezago da ingerra hartzi, honei dauken hori kalidadi aukitxi baino. Hau pentari aurri maintzet txakurrera. Da gero atzen dugu Daniel ontsa urte badaro izu maintzet, ara juten hango horrek neguko iru beti jokatza. Daniel da pelotari bat, landa urrekoan imau da kantxan gustora goten dana. Beran fuerti, beran eskumie da.
eta sartu da eskumi da lana egin da. Aurrelari xantza pelotari komodu da danel, ze lagundu eta anima utzen dago beti. Ba, eta ero frontoi asko beteten dago. Atza urra, gatu gari. Bai. Da beti entxu gototen, bardin da, amistosu izen, zein Bai. hori beti partiduk topera jokatutxo. Eta animau konstantemente aurreku animau eta Bai, da eskatu bidein, eskatu. lagunantzat atzeko komodu da bona da jokatzeko. Da gero laugarrena Manzi, Manzik izango gonke laurutatik pixkat bagaje gehitxuen edo Izena ebe, geixe, izena eta dana. da akostumbra gutxua da bebai beste velocidad baten da beste kontraixo bat jokatzen bebai, da ja pixkat berantzape, baina lehen esan dutena, Manzi batentzat hemen barisekutan jokatzi, suponitzen dugu, egotin kantxaute, egotin martxan, egotin aktibo. Da hori gero... Akortenaz, ointxala, aste batzuk, hemen partidu bat programu dut eukiban. Ezin izuelan etorri azkenin, da pena hundixena bera geukela pestot. Da ero hurrengo baten, jode, ia epiniko, ia Santi, ia etorri eta ez da ba... Hemen danak nahi zen partidu jokatu, eta ero ez da erretza izeten, danei hori itxe programetu izan. Baina hemen jentazko etortzen da, Andoaingo puntatik, Ondarre bitxik, iparraldetik bai, Gazteiztik noaindik, barisekutan Markineko eskolan oso nivel handiko partidu goten diz. Hora, erremangua, lehen esate zamon, erremangua. Ia, Manzik... Gero Manzizetan frontoiago bai, ez da Gernikeko modoko eta handuxe. Orduan bera be komodotxua biltzen da, ze atzera llega biltzen da erreztxua. Ibili inor baino gehiago ibiltzen da, kanpora. Bai, bipar eta ondo marko du, baina kanpora jogo. Intentzinu oinbe txarra uki dago, baina, bueno, beti ondo zilik urten. Ba. Manzin ez Mala intenzion, zela zuen, bazin horrek, hiru berba... Valor velocidad de huevos. Son horrek urtainen hasi. Horrek ezin, urtainen las tres Bs. Valores, velocidad, violencia y huevos. Zala pestot. Edo valor zan ba? Valor. Valor, violencia y huevos. Da beste hoda, urtainen hasi izan, xere. Zin hiru, eta azkena zan mala intenzion. Oiztakit. Bai, mala intenzion. Hame, xo. Ba, lau da bost, hau niño, partidu bastante igual hau, ez da? Bai. Partidu bastante borrokatu. Ia ba. Antzesaki, pentsaut eta... Xupa. Velocidad diaz ondo. Zeite ardire, sartu zen. Bizi dauke horre aurrekua, ze bastante burua uste, ez? Bizi bastante zake zartzaiek. Kutu ez. Ostras, raro izen da. Bai, hau Javier Balinti da, baina Balinti, askotan larri errezgeten da. Partidu asko irabazteko dugu izenak, aldu behitxotxu, ase. Askotan bakiu zepazeten dan, inger asko ez daukenak beste forma bat arriz gau bidau. Da, honen irabazteko forma berana da, arriz gau, da tanto amaitzia. Da hori ondo itxen, hori kontrola hori domineten dago. Baina, claro, hori kontraizu behar gize. Hori natako zide, esaten danak itxioaz modun, ez da, bera gauza zailtzen. Hori, bera, hori aitzekuk Manzik sartzeko mono eukidu ba, bote korreon ondo eukidu duz, da? Bai, eukidu, eskatu zen, pentsatot eskatu behitzela, Bai, Manzik bera kantxan berbaitxeku da. Berbaitxeku da ibili askotan imau da dana. Bai. Zuk aron gaitxik izazu, baina Manzik bera, hori laban errezkero, iztarra darraukuz horrek, Bai, kuadrilla darrai jaten emoteko besteko hori duke. Okeliko gor samarra igul baina. Ez da holan altu eta holan, baina bai bada fuerti eta preparauteko, Gainera, egin da, pentsa da zenen urteite ardixen edo, indala pizkat muskulotu inda, ez da? Ba, igule, oine partidu augi, eta partidu importante jokatute, Eta, ja eurepe, ja geixa prepareten di, oine gimnasixu. Bai, hori egize da. Hemen bullet horri utxen da, jata crossfit, Claro, antxine pizkat haringaren gehiago, mendire, ozera bat, ez dakitzen, oin da pizkat profesionalizaut edo eurepe preparagoa da, gimnasixu edo bakotzak igur preparador fiziko bat baukilik, eta... Bai. Euren hartin bariketak eta ez dakizer, pizkat
preparagoa eta Eta Kuba Libre lehen baino gitxitxoa ere totxo baino, ez da? hori ez dakit, lehen zemat edo zemat, baina Ez dakizule, Ameriketan zego, onda guza, hori ez dakit, nik ez da sekule ikusi baintzet, hori. Hostia. Guzurre diru balitze, horre pilo darra, lazo. Aberazten behar. Joder, bai. Bueno. Barrun kumplidu eskero, gero kanpun aldalik ondoen zaindu, eta gero bakotzak ikusi gaizela, berak... Hori bai. Hemen... Itxo... Ja, eskumi darra. Bai, danelen tantu. Defensa, bat geisha bota azkenin, da behitzu. Bat geisha bota azkenin. Egizan, ez dut asko bastartu, baina hori normalin Javier sartzeko izan da. Sartu itxen da. Gaur ez da bilde oso asertau, ez da? Egunek gauten. Dani modun ez, baina... Danel bai bada bastante regulara. Ez dutzu egotako sortzitxula eta baina da, sartu, eta bat geisha besti baino, eta segi. Da, konstanti, Danel. Da Martizen Igez, iudo bueltan da ikusi nitxun beran parte batzu da, ez zeuen hola bentsu fote, Danel. Ez da, nire bentsantzaten, bako txu ikusten da, baina, gero Dania juteko ipin izan, Dania ju baino horre azkenengo hili edo, jota partidu batzu jatu zituen Bertonbe, ikusgarri ze. Danel zemat eta denpora geisha kantxan onda zemat partidu geisha, ni bentzeto guztore baten dela. Hori asko ez da. Bai. Baina hemen ikustu amistozu izen arren hor barrun ez dagoela, ez lagunik eta ez amistozait. Barruen Javierre, Danele gorbe. Da lipar eta osta, ondo. Eta oin? Da txitxaka darra. Hor pentseto Danel konfundu indala. Bai. Hor beran tiok modun amaitzen iban. Haren tio... Haren tio modun amaitzeko... Harek emotzen garrotasun pelotia iban. Dios, gero... Bidez apurtu ere ibanak, ez da? Eta tindoia, hankako tindoia bai hor. Bai. Horre frantzin edo zozen ziuzinen bat, oso zeitza juzin da tindoia apurtu ban, bai. Hori ja sartzarun, Sartzarun edo berrogetan mazaiz. Da horren ere zizartu. Ez bisortun da. Horrek, gure amamak eta zengo nahi, mutile darra. Guzlako planti dukene. Bai, planti. Gu plantak. Bat 85 kilo. Hori mutile da, Eta gu plantak, gire horrek, beroketak eta ikusi bihar. Raio sale el poto bi dutitxu. Baina horiek jokatu jozu, Kantxan sartu duen parkatu ez da horiek igarten da, Hor banan sartzen dugun azkenin metik pikateza pixkat da, juni jakoen junda tanto amaitza, biparetaz kundala tanto amaitza pentseto kostabaz da, intensinu, baina jauzi jako. Horre, frontola sartu dugun ontxe, alabiege parkatu ez. Ez hor barrun ja pixkat izerdi tanta bat jauzi jatu nien, zeu eitxiza berotu gero eguen artigu jodi dut paracetamolaz baina. Paracetamolaz, ibuprofeno, sopa bota, kajakatxu bat. Baina niri modun besta asko, lehen ibiltzeko behin sartutekun da izerdi tantatxu gertu zunien, ezin laga. Hori bida, baina hori bida. Alegria. Iepa! Manzi. Betxu, Manzi zelan aiegeten dan Martinen errez. Bai, Gerniken geixak ostetako berai beha. Gero sartzen ez dugu problema bat, ibili erretz, pelotian akun ondo. Ja, Aronek eta... Ondo, hor dauke aukerako ba, hor dauke ba. Ikusi. Bixen tartera. Arel. Bai, pelota gatxe sartu. Da Javier egun txebe. Aire esatze horrek, Manzik eta ezin izan du. Hemen partidu politxo dira, Aron Danel beratzi, da Javier da Manzi zazpi. Bai, beratzi da zazpi. Ez dakit persinio puntotxu bat, ozer dauken Javierrek, iguliztai Manzi gazokatzea errende da. Egunek egoten di. Bai, baina ez da, presinio ere. Bai, izelik. Azkenin horre jokalari izan burutu zebazen, egune petana paradinak ez dizetan. Gero Aronek ondo dabil ataten be, ingerraz dabil.
Hori da, ze, oin errebesaz begoi, lehen eskumia zen modu zela, eta oin errebesaz begoi. Mucho! Danele gameu, ondo. Pelota zedarra, da Ondo. librau. Hoxe librau. Sale. Aronek, erun. Ah, Eta heldu ez. Bueno, pizka txurru modun suertia zein dekue, baina, bueno, horrepe kontesten dago. Txurru, gero ja bixarre, gero entzutozko nina ikusten badau, txurru, nahitxe gotako bat eta... Apurtxua buena jotata junda, baina... Gero hain deukin jerraz joanketan buena jotata junde be, indau injerraz. Hori etxe bane, goiko justun erskumiaz erreboteetan, beratzitxik, erdi makurtute, paseta junda, bon, ostaba maika. Horretako hanketan da, gerrixen bidea indarra. Itzela, gerrixen bat ipat. Dana besu dala pentsen da, boli da. Besu, harik horre gerrixe asko ez da. Ni pentseto gerrixe bera geixen. Bai reboterako, bai... Hori bai txurrua. Hori beroi bai. Pika ebete. Txurrua... Hori beroi bai. Bai. Arone bitxu. Arone honi zesta ginen da. Bai. Zesta peitzen nahi ditxu. Hori seguramente berano izango da. Bai, egunen baten hemen izan ez, ametxen ez dut duzi, Gutxo. Hamba. Bigarren txapi joten da bena. Bai. Bai, huik ez da jungo da zuztak itxen. Lehenko pizkate ikusi nitxu, ni batzuk eta pizkapa... Nahiko da zestia maitzu, gu konpontzen ibiltxe gata. Baina azkenengo itxunek eta bastante jaitxuro zu hobek eta hobi hauek, Bai, Bat bat ikusitzet erosi da bena eta... Hombre, hori... Oso ondo zuen. Ondo, kendute. Bata beste bastante ondo kentzen da biz, zakie. Bai, damen ikusten dute, zageru, tontokeri seibarik, Hemen, Bai, Danele hau beran etxin da, Danele beran frontoi hau da. Hementxe jaixo da, zi da, hementxe jokatzen da orduan, legamengo koska dana dakiz. Da besti ba, ibili da kabaiu da. Orduan, eskun. Palu. Orduan, atzeko bata besta holan, apurtzai tanto bata, apurtu lekena tanto bata, goitxi berako bata ze holan. Ba, baina erunda txarrak ipini. Hori bai. Erunda txartu ipini. Besti, baina bat geixa botata irebazteko pelotari xede bisek. Bai. Besti, Elizegi bat, Feliz bat, da jota apurtzen da bena. Elizegi, no se itxetu, bai, hemen, Ibai zan esatea ama, bai. Elizegi, jota, bueno, ahi izan, bueno, neupe ikustxeu bete, hemen jokatzen. Elizegi ikusteko entradi pagetie, guztu emoten da. Ontxebe. Are moti edoken nervixu da odola. Bai. Bere xixe, mutil bere xixe da. Adolfo, elektriku da. Esate ben, ez da izan esan, Ibai edo Santi zeinak aumenten da dana horregan. Beti Elizegi, eskumiokela eta rebesaz beharrak emoten. Rebesa kristona. Dana, da velocidadie. Da zemat eta kampeonato importantiago da gente geixa begire da. Da telebizante bada mundu oso antzako geixa. Partik izan galtzen hori. Geixa, tore erusin bazan, beti atetik urtengo baina. Jesulin. Bai, hasi. Gaiue, hasi. Hori jakinen bida, hori plazakizona, hori bere esku da. Bai. Hori bere esku da. Zapatoko izin lau lagunekin ensaieti errezatako zai da. Baina telebizio dargisek, da prakasurisek eta han zapatoko izin modun jokatzeko kapazizeti, hoxe da pelotari handi zizeti. Bai. Da hori ez da norberan eskun duten askotan, Naitxe etxetik june, bai, tranquilo baina guztiz, engainautu eukideu, Bai. Ondo, markado bipareta da, tak, barrulatzea. Bai, teknikamente da lau indau, 10 zentimetro bera jujako zela, baina... Bueno. Baina beran karakteristikak horrek horretxe, hoxen bidau, segidu eta... Hoxen esasuna, horrek indarria ez duk. Ez dauke, ingerraz ezingo dago partidu bazi orduan. Hori eskapadan berrebesaz, bai, botalik baina ez dut urtetan besti hilako bizi. Claro. Da men frontoien
ze, bitxorixe baten edo lan eskapada modoko gauza raruk itxoitxunekin da, hilik ezu pizkat, baina hau bastante fronto naturala da, oina atzen pintxau eran da, etxen dago lan eskupido modoko, eskapada modoko batzuk. Azkenengo ontsa alazte edo, ez da inosan, jota, pelotik ikizten eskapada gehiagin, frontize jota beruz ditxuan. Beruz ditxuan. Bai, sobre todo, pelotik barrexe darin, ez da? Bai, nik ez daite, umea dio, Ibai azonitzen komentetan, da, Ibai esatean, bai, gaur ezek isela zezan, baina pelotik eskapadazko dela hartzen. Betxu, igual haitze, zelako ederto, zelako politxe. Javier. Bueno, ama posik egon da, hori tanto ikusi. Ikusi badau, bai. Aurreko sortzi faiok ez dakit, baina hau bai, ikusi badau. Bueno, faiok nahi, bitxo. Nire tigre nahi. Esto que un posik gaur, me acaba benzoaz. Zein, zeuri? Bai. Mejoretan doiz. Oin ikusi doña la urte terdi ikusi, ikesten da, mejoretan doiz. Gero pastelako ziklismo ez die, dana da. Partidu finitza azken momentun da, biziletan irugune segixen ekiston palizak hartute. Da, tente bezi joan egon. Oin aukera, hainbeste aukera daz da. Epa! Mucho, mucho. Hoi zer? Ba. No. Jas, garrotazu mutzena. Zesta kontu kontote. Lehen eukio, hemen Jon Agirre, Gernikarra, zone honek kutsilak eitxa da bina. Mimrik ebatekuk. Bai, da, hemen, lero partidu beran semean izan da, ez jarri da, kontabengo apura da, goixe, honek mikro aprobizaz eta, da, zasku zelan jundan hori kutsilean historiz eta hori, da, une arone pesesta gehiago txule, da. Lehentxo erakotizte beste lagun batek hori, hemen, horre iparraldin batek zestie inei dau, hori, impresoran hori, zaitzak eta hori imprimidu. 3D modu. Bai, impresora 3D. Impresora 3D ene hori, aruta zaitzak, da gero horraz klasikosko membriaz tejido. Bai, da aprobi da eta... Josa sofistikau izen mintzantzak eta uxe. Bai, bitxo, da... Bueno, eta gero pelotik gatzeko eta botateko eta zelan sensazio da zepa. Ojalá funcionako balu, eta... Fibra de vidrio, haue manuklean parti edo, da ero bitxik, haue barruketik zertuta. Bastante lograu, ondo, bastante ondo. Bai, ondo, itxura hona duean. Erretratuik, ez zigot, hemen erakustioko nauke, baina erakustaz, itxuri patenteute da, eta... Etzin leke. Ez dakit. Ez dakit, ez da joan egin hankasartzek. Ojalá, gero jokatzeko komodu da peloti gatzeko eta tateko eta balizeko balu. Itxuri, oien arrek edo. Bai, oien arrek. Aprobo egin dau, berak? Ez, berak egin. Berak egin gainera? Berak patentau edo egin, ez da, ez aztenak, gero esatetik izeta, askotan... Arra! Ederra tanto. Markau, gotxi bera, perfecto. A ver, nahi txesta torri gorro, ez da? Ez dut ikusi. Bueno. Bitxu, amairu azkenin. Bai? Partidu politxe du, Amairu. Politxe du, utzepe ondi, baina... Europe berotu ala pentseto, pixkapa... Xapa. Gaur ba? kanpo neurixebe bada, 3 egun neurixebe bada, hori barrun igerritzen da. Horman erdi humedade laban modoku begoten da. Ba. Bueno, beratzi, da sortze, da bixerre horra. Doni banen loitzuna, bixer. Humiaz? Zaz bitxarrexan, handeukez, gure katxorruek handeukez hori. Atxalo bat aronei, azken osaketako dau, pasaik ezien. Edero, zeita erdire, ingerraz, ondo. Hemen, hori, ikustozu, hemen Winter Seriesen da, ikustozu, Iron Cupen eta kriston jugadore, kriston partidatzu, baina ikustozu, manzi puntaku da eta beste jokalari asko bada talli emoten da dena. Ez bagarri telebizioen ikustu txunek, ez da, Miguel? Ez, Markinen barriseko batzaldin pasau eskero. Bai. 2-3 partidu goten di, maia bardin edo antzerako dugu zen, pelotari,
asko honekin. Inoz komentau itxen da, hemen baten batzu dintzut. Ia, zein esan bi, ona arbe eta salegin kontra jokatzen etorteko. Arbe eta zalegin margineko frontoen irebazteko, horre bisoi, ez da ize pareja epiniko biltzaken, gaur egun aurrin baterkiaga derrigor, eta atzin bebestat ona derrigor, ze horre bisei amen irebazteko, bota biosuz, irumide pelota, da aginditatik bizerrizio bota biozu. Ze bat aurrin da txakur asegi zarran, da inautek jakingo dau seguramente, 12. Numerun, nun dauen azalak kendute bai. Da horrei bisei, pelotari haunduzek, bisek. Barrona kanpon, bisek. Gaurpen aukiote, hori arbek ez jokatzie. Bai, zezeste, barrizaz bezitzozen azteute esan dau da zorbaldan inkutute dagoela eguazterin bauki bada kanponatu, gero zapatun beste bat, hainbeste kanponatu da dukieze. Da, nahi zeizin da bela gaur pizkate deskantzago edo, ba. Da, gero fiziu berak esatze. Pizkal gatzeko. Gatzeko, oingo azte buru bentzet gatzeko, ze datorren aztein ez partido bidez dugu esan barrido, kanponatu Claro, edo. gero jokin berabe, ba, beti pizkate gehitxua, forzau atzera hieketako eta beti pizkate nire gehitxua, mierda. Ba, horiok, caballo de carreras dut eta. Bai, arepe galdu, baina neixa daue hankabata galdu. Ba, aketa bestio bai, cago eso. Ba, ia, datorren zeslan noin, ia segiduko tzago ia. Bai. Horak, markineko eskolako semi di, bisek. Ia, oin, Donostine jokatu hori, goitia da zaleik, oinek ez igur. Azte buru ontan eko lehenengo partida. Ez dakit, Alex etorri da, Alex amen da, goitia? Ez dakit ez bestan. Goitia zogatzen da, zaleik? Bai, igezko txapeldunak, alkarra zogatzen da, ez dut. Ez dut ikusi, bera amen. Bai, pentsatu goitia zogatzen dela. Bai, horre osan hasieran goitiak esete ban jokatuko kontu edo, baina azkenin ez... Igez eurek irabazi ben. Bai. Bai, pareka da. Txartu espana bella, hemen berbetan irutu ibi hankasartzik egitut, ose. Bueno. Da biene paseteako. Neku itxosu, da neku itzen dago eskoli bebe, da neku itxosu zeuk hau... Bai. Han itxosuan beste partin be, ikusten egoten di. Ikusten egoten di, bai, baki, egoten dizela lagune bako itxotxuaz, da Santi Pezaban lehen guzlan lagunek egoten dizela ikusten da. Hombre, saludo handi bat eurei. Bai. Hona etorte zarienin, bakizue, Markineko etorri finaletan hemen montaukau, itzela montauko da. Hiru lau komentaristaz. Ba, komentarista bineiko dira. Gero mikrofonua zigule hori, frontoen ipiniko zeitxo, egireta. Ni ez, ikpegin. Nire lagunen batek hemen ondengo loke bierra. Gero da bizako etxe bere. Zuek lehen beti hemen ezeun koarri, beti ote zinen frontoin da. Gero desperdio zinen mundu zier, doin barrio, kapur-kapurke danak, txampi betorri da. Bai, gorka udan etorten da. Bai, edu tirada batzutzuko joitxuan, baina bai, kuadriak izan hau haifu ginen, zestazko batzarut. Bai. Bi iruken dute. Apurka-apurke danak etxera. Zuen izentzuk, Patxik eta Montillak ezen jogatuko? Ezin jungo, Montilla jogatzen, ez da? Bai, jokatu danak, Imanolepe, bai. Patxik ez baina. Patxik baki jokatzen. Patxi teknikamente edozetan da, ona. Patxik baki jokatzen, Pitizepe, bai. Markinen estilotu ez da benik ez da? Ba, hori da. Baina, bai, gure guadaren dana lo. Egizan, ni nuke, oitxela, semea zizanin lotu naren lehenkoz, Itxura baten. Ba. Ino zibile da alkarraz, Bai. Edarra, zuek ez dakizu baina, edarra botazten. Kasko ipini bierre, por si acaso, Zarte bien, ostra, Dios, oimune, bota dago, usotan edo. Gatu ez dago, ondo gatu, hormian kontraregi, lekuk ez dagoki, da... Ba, akorten naz, zuekin, sartu nintzen lehenengo zan, Etxebarriko frontoian, hasi nintzen da, lehenengoan, hasi zinen planta egiten, kasku ez da, izan, amaitxo den izan zuzten, Bueno. Pentsa baino, bintzat, Bueno. Ikusten apur bat zu hori botatzen. 20 euro botateko moduen kontra, ez da? Tire. Nahi gutxego. Semiei da labiai pelota bota, eurek horien daitzen, eurek zeba daitzen laguntza pixkapa. Epa! Ja, bote pronto txarto, ez da koloko. Ez da bil bizkor gaur hankaz. Da bil bizkat ez koloko. Bote pronto, besti gero, bote madre esaten dana, ez da bil...
Bote madre. Txuatolako Ez, bote madre. Bote bai, hori joko ibiltze ginen. Bote madre da, ba, ez bote pronto, da ez bote corrido. Ba, ezaguzela ondo kolokaut, orduan sartu biozu, zeoso lan. Dore deitze jako, bote madre. Ah, koño. Ba, betxu, egun hori ikesten da zozer, gaur bak eguzak isa. Bai, Ba, aurrekun esplika uste izan, hemen ez da izan, ibai, hori larregi. zagarra jauzido, zagarra ustela, zelan da hori, jaustatu nina zestan sartzazu izela ez da izan zan. ba, bokadillo jauzi. Deitzen da, Bokadillo eta gero, ja tantu erdi egin dugu zurin, suabe datorrein, dana favore da, pof, jauzi. Aztu. Gero horrek, igul frontu bako txinbe gero duko esan du esan, batzutan, era bat esan bestin bestera, Ba, ni pentsatu hori argota internazionala dela, danetan antzera. Hori- Da argota, hori arte, bitxu jasemate zuzeneko goi izan, da, bakizu ze berba ez da honeta konte hori, Zein, beste gauza asko mile biderra errepeti ditu baina. Giladera berribia. giladeri, Giladeri. arrokerixi, hori txulerisa giladeri. Hori ez zema bier pasetako. Vaya guilladera que tiene. Hori, june hor zier da, vaya giladera. Vaya guilladera. Da, hemen di kanpoko gentike. ¿Guilladera? ¿Qué es guilladera? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Guilladera da erderaz de creerse más de lo que es guilladera. Ba, igun jokatu ez ezebez da kampune, nik, ba, onde vas, pero vaya guilladera. Da, Bizka realisti izen ez da. Bakotxa beran nor artea egiten danaz. da gero, bueno, Askotan oba da, gehitxua izen da, gitxia izen, gitxia izen da, esatien nik. Hori, erkiak alrebez. hori ridikula. Erkiak ez da uster esaten. ez, erkiaga beste estremu da lapentzetot. Aginek ez dutu da... Hostia. Ba, arek, arek bai ez dagoela guilladera. Ez. Batek ez pauke asea. Bai. Jokatu nahi da bena, da hori lesionatu da bilela gutitan, berane gerrixaz horri biltzen da. Beste dar bat, heldu. Ideio naukido, epa, Da. ideio naukido, Hori da nahi. pelota barrixaz barrure kostatu gota eta pizkat moteltxu hau izenean, ez botete ideio naukido, baina danel labile ondo, politxe dabil danel. Danele nik ez dut, eta bene barixeko hilo jokatzen dago, da beti entxufu duten da. Partio batzuk ez dut zigulolako onak urtetan. Baina danelek entzin dago hemen ez dakiz segun zen, baina martitzen dago, eguna o eguazten dago. Entzaio beha hemen azten bibider minimo ditzen dago danelek. Zake hona, kendute. Japa. Manti sartu, beste adone bai, ja. Lako, lineak ematen zanen emotigenek. Ordoie. Bai, bizi, garra, garule. Atzeko matek. Danele korrotxe jatzen hormiai neurri xeuk hartute, baina Bai. perfecto. Da ez daukena bilurrik izango horretzen horrek. Buru beharrauketa. Bueno, pika ibete, beste bat pika ibete. Pika Bai. ibete. Hori izango zen, Bai. una nahitxe jakitzen bota eskero. Hori Bai, botaten nahitxe jakin eskero, Hori komentau gendu nire oindala partidu batzuk. izango zen, Gazte bate peio, akortasa, bikixe peio da miren. bai. Peio, nahitxe botatean, nire semean da kontra jogatzean, da nahitxe botatean, piloa pikai bete, da tanto gitxe ditxunak punta Hori pala. nahitxe botateban, Nahitxe botatean. Ni konbentziotean nahitxe botatean, berai protabitzen. Baina ni seguruna nahitxe botatean. Da. suabe. Bai. Eta kanpora Egin arronek. daukidau, kuadro Bai. bixen daukidau Bai. egin de, Indokio. alkido denbori pixak geratu, behitzeko bestik reboti orduntza altzaute aukidau batzin, hueko asko aukidau baina. Hori igual 12 urte barru, 15 urte barru, hartuko dau, pixkat gehitxua behitxuko dau, ene, hemen nun ez dau, barrun ez da, tak, da barrure. 12 urte barro, gure da diko, jopa. Orduntxe jakingo dau. Ja, Pixkate, raio sali lemon bidan, lo que pasa, ordun ez dau, bokiko Horrene- bendoken sasoie, baina oin hartu da den pelotiok bai aukiko dau, segundu bat Bai, gatu, tenki. nun da, hau zabala doi, barrure gotakot. Balone esaten jarduten azta. Horre atzeko zulune marginane ni beri seguruen ikusten denak. Han. Ba, hola. Hanzike. Horre atzen Horre atzen. seguruen ikusten nada da salegi sartu txu zema bider. Zesti horman apoio dute holan. Traves, eta jota baina sartu. Jakin itzen dago batzeko hormin nun dauen, da, gero, bai, kontrolatuak itzen dago. Bai. Claro, Berton hazitzeko di, emizte, ordu Berton be bai. Bai. Hori da.
erretz. Manzi doko hori sestioi, baina perfecto doko hori sestioi manzik, Bai, zelan igartu zezu ba? Ba, ikutute bakarrik, gatzeko soluni pintzen dau, urtetotze pelotik zestatik, posturiaz bakarrik. Ba, bastante barri deukela emoten da gaina, ez da? Han, bai, Bastante barri xera. hori doke, bai guanti be ikusten zuen mon guanti be, hori narrue zuri, hau, o barrexe, o saion bat, hau, doke barri. Badauke ondo, Bai, Zorre zestan be igarringo da, ez da? Neitxe zestala, neitxe bardinekin da modelo bardine eta tamaino bardine batzutan... Ba, eta gero batzuei guztite jakuen barri barrexe. Da beste batzuei igual gatzeko darraso gehitxua daukenak eta pixkat usautzu hau erkun orduntxe pixkat bustoru hau euki. Horba, bakotxa mundu bat da izen beta. No, haren errebote darra... Hori, zesta sarraz edo barrixaz, gatzeko igul arazo gehitxua barrixaz, baina gero botateko ordune egoten aldie, kuadro biatzera botatozuz. Bai, horren beste igarten, Nik ez dut igarten. Ni bili behigule, zesta zarra gine itxenaz beti. Zarra, itxura megu, Itxo. Ba, azkenengo zestie salegile hartu nozan. Han. Danel da biltzen zez beran eskumatxuaz, tanto pilo bat. Bai. Bata ikendu, bestia arrimau, bestia ipini. Bakizu zaitxik jokatzoten olako ondo. Zeba, zesta zarra dugu zuleko? Ez, zesti bakizu nena, Danelena. Aizan Danelena. Gero saleik bigarren eskune eukiban berak. Eta gero zuk? Dani girugarrena. Jesus Maita Jose. Honen azuka saltzi ben bat beste iruren bat eurun. Minbrita, zestia, salegi erosi notzenik, behitza zentzen da, baina ikusten hau, emotan barri egula. Claro, sale puntan da apurtu bezala. Betxo hori, jode. Bai, ba. Zabaleti zabala. Bai, Zabaleti zabala. Barri hoen zesti, Ba, zesti segun zeinela eten dabe, kriston aldioten da. Bai, baina berak esatean indarra galdute zesti. Claro, berantzapa, beste exigentzia bat, zutako barren da. Bai, ikusi na, partidun, ez daite, zesti izan, baina partidu baten sali gaurantxek, aldatu iban zestie, hasi izan da, ostia, rebesaz da peloti amarra, ezin atzatu, da, alako baten arne dut ezin txiken dute, jusan barrura, da, zesta barrixa sartu zen, da peloti botatean leu kuadro atzera. Claro, zutzako bat barrin da, baina berantzate amabire edo beran edan lekure bota ezik edo beran perspektiban kenduzkero, ja ez da ondo. Fernando Alonso, 1.21 espada hoitzen bulti, ez da ondo, zutzako barrin da. Fernando Alonso, zein dugu hori, hola buru dut? Ba, estilo baten. Neko dau, perfecto, ok. Ja. Mucho. Zela, garra sartuan. Xapa. Jo, veloziadi. Javiarria. Ba, ondo, barrun ipini. Horro edan. Danel, bertan. Danel ebaki hori txema pasan, aztine olaitxik tanto bi edo sartu zezan hori, kontra gizuei. Zabalan kontra jogatuan pasan aztine. Danelek hemen sortzi zazpi kuadro aurren hartzen da behin ja, burune... Bai, kortadie. Kortadit, bikparita, osose burun idea txarra duke. Hori saleik askotan esazten. Sagero batek, 6 azpixen peloti hartzen da benein, tantu bestientzat. Odola berotzea akuela, eta ase. Pelota barrese, ha llegado midao, mucho. Bota txula hortik, ni nixo hortik txula bota, kortadi baino. Hau pelotio bajo txu hau eda. Justo zu, zeate errebotera llegeti da, gehitxua kosta. Eskumiaz nabotan. Eskumiaz pelota barresaz, beste dut bat. Ez atajuna eskumiaz pelota barresaz ez dala aukera igonena, baina bedonek utzein dau. Arainek konturatu beza, Aronek kontu zibiliko gauzakia, zeia boste luze da behi ez. Oine hemenik horra... Dori jakingo edo Javierrek, bezta? Bai, jakin biluke.
Ez, buruaz ez dino. Ez dino, ez da Ez da bilela gustora. Ez da bilela gustora. Ba, zeu esasun, igule presinetxo dugu, eman zikaz da bela joatzen, Ze hau bestelan hori baino alegria ditzen. Bai. Alegria ditzen da frontoien da, gaur zer iso ikustu. Ba, igual segun atzen zein dagoen norbera be aldatu ditzen da, pixkat, ez da. Ba, hemen ja, rebote luzie, aronek edarra pelota Jo. zue. Ia mazik, eso es. Hor dauke, gotxi bera piketa, horreko ekendu da piketa, boa, perfecto, tantazo, Santos, bai. Edarra. Danele paregi beha, sorizionak emotzez, Bai. zestu da altzaute. Técnicamente perfecto, gotxi bera, goxen jo, bosten jaixe boti irain, ez aurrekoa da esatzeko bai. Perfecto, bota dugu. Perfecto. Euen bat ez dakit zeinek izatean kubano, Husin entradi pagauen munduko onena ikusi bibar flip, vamos, izan pistone edo, eruan, pareja batek lagun edo. La partida maitxu zan da pistone 35-18 diro así, ¿qué te ha parecido el mejor? No me ha parecido nada, ni bonito, nada. Siempre echaba donde no estaba el otro. Claro, orduan hausetxe izan honena. Me ha parecido súper, ni bueno ni malo. Siempre echaba donde no estaba el otro. Erretzira hasi joan, orduan. Dorun aronepe, hau tantu indau, derra. Ba, piston, zein zuan piston ba? Bueno, horre gantxineko trotari leyenda Kuban, da horre, ba, Ze, nire tion zazoku da? pistoneko nien bizi bazan, ez da, egun bat urte, ez dakit zematako ikusitu, baina horre, Nire tio, Valentin Kuban, bueno, nik zure modun datorren azin edo urrengu, no? Nek Zuluaga, amaian, horrezabalen naitxeta, harek da jakin gutxolako emiste historiza anekdotata. horre, hemen dugu nire joleik honaz, hartu da, hau, Jakin gutxue, bueno, mi historiza. bai, eingo txu olako ze, honekin, Horre ondalen, baina... honekin mikro gineilek hartu, da joleik, ni hemen daula, berta, joleik berana, da, kotuko todo, dana, bai, entrevisti egin, Claro, horre, mila anekdota eta mila pasaje eta mila historizeko ikotxue. kontetako modu, Kontetako. amarretik bat izango di, baina... Bueno, asentzun. Beste beratzi sepa, albaudo recuerdos. Kostau zabala junda, erdire botata junda. Idi jauki dau, erdire botata. Ez barru da ez bi. Maneja gondo itxin dago, ez da bil suertiaz, baina maneja goia gondo itxin dago, ikusten da, manejo hona daukela. Hei. Rematadorik oize dauke, Okale obale. Okale obale. Okale obale esan da, ba. bostetik hiru tanto enbiosuz partidue Bai, irabazteko. irabazteko edo juteko parrasamar. Bai, ze bestela. Remen batek pegadiaz, bi pro. Baina holan rematadore batek bostetik hiru tanto enbiosuz partidu bardin samar eruteko. Famari rekalde, famari. Ales. Ale rekalde, arepe, bra, amaitzen tantu, Baina alez egeuken batetik tantu amaitzu, bestetik tantu segidu, bestetik injerra, saki ona, hankak. Zana, no? Alezen oin korredorik eta ez da, nigori faltan botatu, baina Alezen favore... Utxo! Hori Javier, venga. Alezen favore diru jokatzen benak, bai Gerniken, bai Mexikon, nik konzidut, Askotan irabazi, baina gitxi irabaziko. baina galtze benin be, ikuste ben, joku ondo gotata huela. Alezen urtete ban kantxatik, prakak odoletan, busti inde, zesti doblaute, da zu bakizu, diru galdu gozu be, ostia, ondo botata onda postu. Honek itxu, antxela gaitxu beran danak. Eileik endan hainde. Mexikon be iribaziban, publiku dana iribaziban. Damen Gerniken hotzan be, Bai, Mexikon urtik izun ez da, Ales, bai, ingo zitsunan zei bat edo, bai, gero handik ona torri zan, Ba, hori. gero hemen Miamire. Bai, ale, segunda leku da nire kantxa barrune, Bai, horre, zina profesional kompletu. larota amargaran, amarkadean hortxe amaieran izbil izan ez da, honenin. Hortxe, larota amazeitxik, 2000 hortxe bueltan izango zen. Bueno, alezek, Mexikon be urte oso onak izitxune. Ba, baina ez dut, hemen ikusi gendu. Hemen bai. Mundialak eta gobatza, etorri zan nine... Bueno, hemen bai, baina gero Miamin, be, alez, beti onda punte-puntan. Bai, Miamin euen kuadrazuen, porque kuadrazu bat euen, orduan, Bai. alez beti zen da figuri. Bai. Kantxa barrun, Zeu ze frontuan hau zine, Miguel? ni honetzen DF-en Mexikon, da gero Milforren, estatu batuetan. Aha. Milford. Gu jungen Milforra, Herford da. Horre zeu zan, horren nortin egu zan denak, iparraldi. Baina beste kostan ez da? Ez, kostan dana baten. Hemen diko kostan?
Ba, Florida oeste. Florida Sur, eta hone ba goixen. Guk edurre. Edurre? Hasi noviembrein daulan, da marzo, abril arte edurre. Jo. Bai, hor Bridgeport, Hartford, Da, Newport. Kale basenurek ipintxotzuen, edo zeuek bota zen duen izardixe aleñaz. Bueno, ipini behar batzutan, Kampu notza ze. Ez gu junginen nira Milforra txikito ondino jokatzen neuen. Da ondino jentetxu gote zan, ba, 4-5 pertsona gote zin. Tetxu bizen, gero txikito kalde banin, hasi izan jenti bajatzen, handik eta ordu betera ipini ben kasino katxarrazo bat, Martin Josu baina ondi xaue, Foxwood. Claro, gero ja jenti gizia etorten da apurka, ba, azkenean defizitario, ba, azkenean, ba, Rick Rauk, bai. Hoxe, 3 días, dana diruan hori danin, ba, azkenean... Ba, jan, beste joko mota bat, beste numero bat za, eta tantu bizkorra maitxu bida, eta apostu bizkorra, eta makini entxufau, da desentxufau. Da hor ez da gaztoipez, pelotariz ez segurue. Fisioterapeuti, ez dakiz erra, mengu argize, makinik bat tak eta tak. Ba, tak eta. Jogatuteko, jazta. Eguneko irutamarra, dak, jauiantzat. Asko, hotza hau eta inumanu hau pixkat, baina jokatzen edabenak beran $5 Barri notze, pelotari ze, makini, zen txakurre, zen... Gutxo. Ia zeitxozko jaierrek. Zale. Lehen esazune, askotan... Bertada hor, bera da jakor. Baina bai, ez da behin. Betxorra. Hane bipareta gozo gota eta kanpen dukidea. Dukidea, baina. Ez da, zorrituru aldarregi doitze pizkate hori. Garonek behin dago ondo aprobetxau da tantu edartu amaitxo. Azkenin nahiko horret azkena, Bai. Lehenengo hain junda kompetitut eta ondo, baina... Hama da 6. Bueno, Mikel, eskerrik asko. Gaur hemen partidu komentan notarren. Bueno, ez da eskerrik. Oinek eixaren bitxu. Bai. Tranquilon. Hemen baga batzuk hori itxeko. Apurka dugu ikesten. Hemen danon hartin apurtxu bat, Bakotxa beran granotxu, danon hartin. Bale, bueno, ikusten zeuezenok eta ikusiko zuen hoi, agur bat eta urrengor arte, da akordau, hemen barixekotan, partida fedukezu ezela, da taberni zabalik. Gure, mosto... Bakotxan nahi da bena, gure eta mosto. Bakotxan bera nahi da bena. Hala, zain ondo dano.